Bueno, ariketa honetan eskatzen digute funtzioen adar asintotikoa kalkulatzea eta irudikatzea grafikoan. Eta adar asintotiko hauetatik abiatuta irudikatzeko funtzioaren itxura, gutxi gora bera. Bueno, barduan, hasten gara lehenengo asintota vertikalak kalkulatzen. Eta non egon daitezke asintota vertikalak, izendatzailea 0 egiten dituzten balioetan. Kasu honetan ikusten dugu x denean -1, izendatzailea 0 egiten dela. Orduan, konprobatuko dugu benetan asintota dagoen -1ean. Horretarako planteatzen dugu funtzioaren limitea x -1era doanean. Orduan, begira, kalkulatzen badugu limite hau ordezkatzerakoan ikusten dugu izendatzailea 0 ematen duela, baina zenbakitzailea -2. Orduan, hau bada k zati 0 motako indeterminazioa, beraz, asintota vertikala dugu x berdin -1 zuzenean. Orduan, egingo dugun lehenengo gauza izango da x berdin -1 asintota irudikatuko dugu. Beraz, izango litzateke, momentu bat, holako zeo zer, bai? Eta identifikatzen dugu, asintota vertikala, x berdin -1. Orduan, orain egin behar duguna da, aztertu, alboetan, eskuman zein eskerrean, funtzioa goruntz egiten duen edo beruntz egiten duen. Horretarako, albo limiteak kalkulatuko ditugu, eskerretik eta eskumatik. Orduan, hemen hau egiteko balio batzuk hartu behar ditugu, -1en eskerretik hurbiltzen baldin bagara oso hurbil dagoen balio bat, izango litzateke -1,001, eta eskumatik hurbiltzen baldin bagara -0,999. Orduan, -1,001 ordezkatzen baldin badugu, badakigu emango duela, momentu bat, hau zuriz egin nahi dut, emango duela, badakigu infinito, bai? Gertatzen dena da, konprobatu behar dugula plus edo minus ematen duen. Orduan, -1,001. Ordezkatzen baldin badut, zenbakitzailean, argi eta garbi ikusten dugu, emango duela negatibo. Eta ordezkatzen baldin badut, izendatzailean ere negatiboa emango duenez, positibo geratzen zaigu. Beraz, eskerretik plus infinitorantza baldin badoa, asintota irudikatu behar dugu, adar asintotikoa irudikatu behar dugu horrela gorantza. Eta gero, -0,999. Ordezkatzen baldin badugu goian, goikoak ere ematen du negatibo. Baina behan ordezkatzerakoan positibo ematen duenez, azkenean geratzen zaigu minus. Beraz, eskumatik minus infinitora. Orain bagoaz asintota horizontalak bilatzen. Eta horretarako egiten duguna da funtzioaren limitea kalkulatu infinitoan. Zer gertatzen da? Goikoaren maila bekoarena baino handiagoa dela. Orduan emaitza badakigu izango dela infinito. Eta kasu honetan plus infinito. Goiko polinomioaren maila goreneko monomioaren ikurra, edo zeinua danez plus, eta behan ere maila goreneko monomioaren zeinua plus danez, plus ati plus, plus. Orduan, limite hau kalkulatzerakoan ikusten badugu ez duela balio zehatz bat ematen, badakigu asintota horizontalik ez dagoela. Orduan, asintota horizontalak ez daudenean gerta zitekeen zeiarrak egotea. Eta hemen hori gertatzen da. Ikusten dugu zenbakitzailearen maila dala 2, bigarren mailako funtzio polinomikoa dugu. Eta izendatzailean lehenengo mailako funtzio polinomikoa. Justo desberdintasuna da maila bateko desberdintasuna. Orduan, asintota zeiarra badago. Orduan, zelan kalkulatzen dugu asintota zeiarra? Zatiketaren polinomioaren zatiketa eginez. Zatiketa hau egiten dugu eta ikusiko dugu. Zelan egiten dugu? X berbirekin hasten gara. X berbi zati X, X, ezta? Hau da, nik egiten badot X bider X, X berbi lortzen dut. Orduan, ingo dugu. X bider X, X berbi. Jartzen dugu hemen behan, X berbi. Eta X bider bat, X. Orduan, orain egiten dugu kenketa, X berbi ken X berbi, 0. 3X ken X, 2X. Eta egiten dugu, jaisten dugu, urrengoa dela 0. Hau izango litzateke gehi 0. Orduan, orain, 2X zati X, 2. 2 bider bat, 2. Eta 2 bider X, 2X. Kenketa egiten dugu, lehenengoak ematen du 0, bigarrenak ematen du -2. Orduan, zatiketa honen emaitza zein da? Bada alde batetik X gehi 2, baina gero ondor bat dugu eta ondarra hau da -2. Orduan, jarriko dugu limitea X infinitora doanean, eta polinomio hau horrela jarri beharrean jarriko dugu zatiketaren emaitza. Dala X gehi 2
gehi bere hondarra. Bale. Orduan, gogoratu bai, zer esaten genduan. Zatiketa egin ostean, geratzen zaigun zati osoa hau izango litzateke asintota seiarra. Bale? Hau da asintota seiarra. I berdin x gehi bi. Bai, orduan irudikatuko dugu asintota lehenik eta behin. Asintota irudikatzeko, balio taula batekin nahikoa da. X denean 0, i da bi, eta i denean 0, x da minus bi. Orduan izango litzateke, gutxi gora bera puntu hau, eta hauze. Bale, orduan irudikatuko dut, asintota seiarra, joango litzateke hemendik. Bale, orduan hau da asintota seiarra identifikatzen dugu, grafikoan, x gehi bi. Bale, eta orduan, ondarra, zertarako zan ondarra, konprobatzeko funtzioa asintotaren gainetik edo azpitik joango dan. Bale? Plus infinitoan eta minus infinitoan ere bai, ikusi behar dugu gainetik edo azpitik. Orduan, hau zelan egiten zan, begira. Hartzen genduan ondarra eta planteatzen genduan zer gertatzen zan infinitoan eta minus infinitoan. Zelan, balio baten laguntzarekin. Imaginatu, infinitoan dagoen balio bat izan ziteken 1000, bai? Nik hemen 1000 ordezkatzen baldin badot, plus 1000 zelan geratzen zaizatikia. Negatibo, bai? Minus 2 zati 1001. Oso zenbaki txikia emango du, eta zenbaki hau izango da negatiboa. Horrek esan nahi du azpitik joango dela, azpitik. Orduan, xen infinitoan funtzioa azpitik doa. Bueno, orduan adar asintotikoa irudikatu behar dugu, gutxi gora bera, horrela. Bale, eta minus infinitoan, begira, demagun minus 1000 ordezkatzen dugula hemen. Kasu honetan, zenbakitzailea zein izendatzailea negatiboa geratuko litzatekenez, positiboa emango leuke. Eta positiboa ematen duenean, badakigu gainetik doala. Orduan, adar asintotikoa, hemendik asintota jarraituko leuke, eta adar asintotikoa izango litzateke, horrela, gainetik. Bai? Orduan, adar asintotikoetan oinarrituz, pentsatu dezakegu funtzioaren itxura izango dela horrelako gauza bat. Gutxi gora bera, Listo. Vale? Venga.